nire kirol ibilbidea bigarren aukeren ibilbide bat izan da. Eta azpimarratzekotan agian nik nire buruan sinisten nuena, baino kanpotik nigan gehiago sineste zuten pertsonak egon zirelako eman da. Bestela oso garbi daukat, niregatik bakarrik izan da zen, inoiz ez zela emango. Herri txikietan normalean oso kirolariak izaten gea, ez bizikleta bakarrik, baizik eta futbolean beti zaude kirola egiten. Eta lehengusuan nuen, txirrindulari, Andoni Olaberria, mendiko bizikletarekin aitzindarietako bat izan zen. Eta txirrindularitzan ere bizitzan gertu zegoen. Baina, ez dakit inoiz ez nuen planteatu. Alegiako eskolan ikasten nuen, 14 urte neuzkan. Eta Nairobitarrak antolatu zuen lehiaketa batetarako lan bat egin genuen, Marruekosi buruz, eta irabazi egin genuen. Eta sari moduan Nairobitarrakoekin landetara joan ginen, egun batzuk pasatzera, eta egun horietan bazenan duatloi bat eta mutilen artean ordezkari bat aukeratzea erabaki zuten eta nesketan beste bat duatloi horretan parte hartzeko. Eta bueltatzerakoan Josuk Dina aurkeztu zidan. Dinak ez dakit alanolako zirrara sortu zidan, zeren eta ez neuen ohituta, nire ingurunean olako emakume eredu bat ikustea, eta berak kirola nola bizitzen zuen, beti rifarrarekin, superrollo ona zeukan, eta izan zen zerbait erabat txunditu ziala. Baina egia da, garai hartan, atletismoan engantxatuan nengoen, baina hasi eta lehendabiziko urtean Espainiako txapelketa irabazi nuen, eta horrek, gero eta gehiago engantxatzera eraman zidan. Dinak triatloiko bizikleta bat utzi zian, eta esan ziaten, zuk nahi dezunean irten entrenatzera irten bizikletarekin. Edo nahiz badezu lagunak nahi balin badituzu bizikletan irteteko, edo deitu lasai, gertu gaude. Denborarekin agian kontzienteago izan naiz. Bere ereduak nigan sortutakoa, zeren eta ez zen ohikoa, garai hartan, Dina gainera mutilez inguratuta ibiltzen zen beti. Entrenatzen egia da ere Txitxi eta gero Ainhoa Artolazabal eta hor badela kate luze bat sortu zutena. Agian kate horren jabetza benetan txirrendularitza ibilbidea amaitutakoan izan dut, zeren eta egia da barruan egon naizen bitartean nola erreferente asko ez neuzkan gertu, beti bilatu izan ditudala neuk referente horiek, eta momentu hortan bagian ez zidala gehiegi axola, emakumezkoa izan edo gizonezkoa izan. Egia da, atletismotik etorrita, txirrendularitzako hasierako hilabeteak eta urteak ez zitzaizkidala errezak egiten gauza asko ulertzeko. Kirol berdinago batetik netorren, eta batean txirrendularitzara iristen naiz, non emakumearen papera bazirudien zegoela podiumetan, sariak emateko, eta hortik aurrera gainera geneukan nolako etiketa bat oso bereziak ote ginen edo ez dakit, ez? Eta gaur egun beti defendatzen dut, 26 urterekin aurkitu nuen egoerak sua piztu zidan barrutik, baina kontziente naiz agian 16 urterekin aurkitu banuen egoera hura ziurrenik aurrera egin baino atzera egiteko osagai gehiago zaudela. Atletismoan lan egiten ikasi nuen, eta batean iristen naiz txirrendularitzara, eta lehendabiziko zailtasuna bizikleta bat topatzea izan zen. Prestatu zidatena uste du behar nuena baino 3 edo taila handiagoa zela, Anoetako belodromoan ezagutzen duenak badaki teknikoki ze belodromo zaila den, eta noski, atletismotik nentorren, eta 1 metrotan Espainiako errekorrak eginak neuzkan, beraz, niretzat zen, ez naiz azkarra orain, baina izango naiz. Garbi daukat gaur egun ere, momentu hartan bizikletan ibiltzen zen emakume guztia lehiatzera eramaten zela, eta jarrera askotan ez zera bat ere lehiakorra, beraz, gustatzen ez zitzaizkinen gauzak ikusten hasi nintzen. Horreneko lehiaketa batean, Tafallara joan nintzen, eta entrenatzailearekin joan nintzen, tximisekin, laktato proba batzuk egitera, eta batean ikusi genuen zen maila zegoen emakumetan, eta berak esan zian, Leire kirolau, bere astapenetan dago, orduan izan zen leku batetara iritsi, eta bere ala jabetzea bidea egin behar badezu, bidea ez da xamurra izango. Baina ez dut inoiz sentitu erreferente, nire burua. Eta nik uste dut hori erreferente askori pasatzen zaiola.
Zeren eta txitxior begozo eta hauekin hitz egiten baduzu ere, berak esaten du, gu momentuak gauzak egiten ari ginen, pentsatu gabe benetan inorentzat hori garrantzitsua izango denik. Eta uste dut, kirolarientzat ere pentsakera hori izan behar duela. Ni hemen nago, aukera daukat, eta goazen aukera hau, alik eta urrutien eramatera. Azkenean ikuste ez ginela kontziente, nun geunden, zer egiten ari ginen. Eta adinarekin urteak pasata, gure artean gauza kontatzen eta kontakizunekin kontziente izan geha orain dela 30 erreferente izan ginela, gero gure atzitik etorri dian beste neska askontzako. Selekziora saltatu gendunean eta gizonezkoak itzulitara jute zianean edo emakumezkoak jute ginean, hor ikusi nun, gian ez dindoa zela baldintza beretan, ez? Azteko kulot eta maiot batekin soilik moldatze ginen eta materialan ere bazegon diferentzia, agian repuestoko kurpilak ez zeuden tubularrak, ez zeuden behartzian kubiertak, edo baita ere beste anedota bat bizitu gendun, nez guatzen zen mundiala zan, gizonezkoen mailan txuletatera zuten bezalak, emakumezkoen mailan txerra enpanatua edo albardatu atea ziguen. Neskentzako hitzez bazegon, baina gero ekintzez etzan hori gertatu, eta zen hori gertatu, 82ko Espainiako txapelketan neonek irabazinulako eta prometitu zigutena etzalako benetan gero aurre eraman. Joanes Omarri noski bere lorpenak ezagutzen dituen, zeren eta Euskalduna izan da telebistan ikusten genuen, Tourra irabazten, Giroa irabazten, munduko txapeldun izaten, baina egia da hori Joanerekin Bilboko festetako kriterium batean koinziditu nuen, niretzat lehendabiziko lasterketetakoa, Joane handia ondoan, eta zuan ez zela usartzen, ez da mugitzera kasi. Eta han ezagutu nuen Joane, eta gero Joanetaz berarekin baino gehiago ikasi dut, Joanerentzat lan egin zuen jendearekin lehiatu dudalako, eta benetan goratzen zuten taldekideak. Eske garai hartan Joanek baliabideak izan bazituen, gaur egun daudenak, ze ibilbidez arituko ginateke hizketan, baina hori momentu horiek bizitzea tokatu zaigu, eta zegoenarekin harik eta honena eman dugu, eta behitu ze kuriosoa ere, Joanek tamalez nahiko gazte utzi zuen kiroli bilbidea, zeren ama izan nahi zuen. Garai haietan ezagutzen genuen amatasun modeloa zen, ezakit ukraniarrak, errusiarrak, ama zirenak eta Italiara etortzen ziren lastertzera umeak han jatorrizko herrialdean utzita. Orduan, amatasun eredu hori ere, nor nahi du beretzat. Europako txapelketara joan nintzen, eta bapatean han nengoen, ez? Beijing, 2008, eta ni hantxe ez, amestutako lekuan. Azterketa desberdina izan zen, normalean izaten zuen evoluzioarekiko. Gero inoiz ahaztuko zaidan momentua da, azkeneko esprinerako baginan 3 txirrindulari, puntu berdinetan, eta bigarren postua Joanka Gonzalezentzat ere nahiko garbia zegoen, beraz, azken esprint horretan ginen txirrindulari kolonbiarra, ukraniarra eta ni puntuetan enpatatuak. Momentu zoro eta urduri horren barruan nik sekulako lasaitasuna sentitu nuen, eta gogoratzen naiz pentsamentua izan zela orain edo inoiz ez, eta hantxe nire biziko esprina atera zen, eta esprina horretan desenpatatu ahal izan nuen domina lortzeko. Hain hotza zea lasterketa barruan, mentalki, ez nitzala ez da jabetu zer egiten ari nintzen. Nik uste dut lasterketa amaitu eta minutuak pasatu behar izan zutela, agian asimilatzen joateko zer gertatu zen. Bere momentuan zorotzat izan zen apostu hori danauztera noa, batean zentzua zeukan, eta beti kontatzen dut anekdota moduan, zeren eta nire amak ere nire kiroli bilbidea zuen onartu, emaitza hori lortu ez nuen bitartean. Maitza lortuta 2 edo 3 egunetara, inoiz sentitu ez duran utxunerik handiena, sentitu nolako, alako, depre pasajero hietako bat, zeren eta izan zen bizitza guztia honen atzetik, jokoetara iritsizea, domina bat lortu duzu. Orain, zerk motibatzen zaitu, ez? Azkenean, lortzen diren ametsek ere badaukate beren ondorioa eta hori. Emozio estanda horien osteko eguna ere,
Oso gogorra egiten zitzaidan, zeren eta esaten nuen lortu dezu, nahi dezuna, eta batean utxik zaude orain, eta bueno, nik uste dut emozio horien faktura ordaindu nuela han ere. Ametsa zen helburu, beraz, amets horri helduta, nire generoa planteatu gabe egin nuen ibilbidea, zeren eta ibilbidea gainera, etxetik urrun ziren egun asko, gizonezko zinguratuta, batek nik uste dut gainera ingurunera egokitzeko gaitasuna daukala. Eta txirrindularitzan askotan errepikatu didaten esaldia zen beti, hau da dagoena. Nahi badezu hartu, eta bestela, etxean lasaiago zaude. Nik ezeren gainetik kirolaria. Sentitu izan dut beti nire burua eta atletismoan lortuen nituen ametsak, lortu nituen txirrindularitzan, baina gaur egun ikusita zenbat aukera dauden, beti esaten dut, gutxienez 10 bizitza beharko nituzke, kirol bakoitzean ibilbidea egin ahal izateko.